Kaixo nire supertxiki eta superfamilia. Zer moduz gaude itziar naiz aurrementorea psikopedagogoa reiki eta heziketa fisikoko irakaslea. Badakizute erabiltzen Pigmalien efektua zuen alde? Badakizute zer den? Guk pertsona batekiko ditugun usteak edo espektatibak esaten dana. Nintzuten ikerketa bat duela urte asko, nintzieten inteligentzia test bat ikasle batzuei gaina irakaslei eman zieten emaitzak sortez, ez benetazkoak edo. Eta orduan emaitza honenak izan zituzten ikaslek emaitza hobeak izan zituzten kurtso bukaeran. Eta horrek esan du azkenean zuk hoberena espero baduzu pertsona baten handik hoberena izan duzu. Hori da filosofia.